Ibilarro gaita zazpi. Bai, laureten hasiko naiz. 2 ordu eta gero saiatuko naiz egiten raida de Prodigy EHD eta abar. Bueno, hasiko naiz Laurak puntuan, behintzat. Bueno, joango naiz apur bat txiokatzen, sartuko naiz jokoan. Bai, lasai. Nahi duzunan etortzeko aukera daukazu, alde horretatik ez dut trabarik jarriko. Konfigurazio... Etziko dugu... Vale, perfecto. Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Watch Dogs zuzeneko honetara, saiatuko naiz streamerra egiten, atzego nintzen frogatzen jokoa, diskoan instalatu nuen eta grabatzen ondo joan zen, eta momentu batean joan zitzaidan pikutaro, horregatik desinstalatu dut eta C diskoan instalatu dut, horrela arazorik ez didaten ematen. Eta bar, eta ziko gara partida berri bat, beraz aurrera goaz. Bueno, jarretuko dugu aurrera, partida berria. Ea zer topatzen dugun. Eta bar. Epic Gamesek doan nik eman zuenean hartu egin nuen eta gaur frogatzera noa zuzenean, ea zer moduz funtzionatzen duen eta ez badu ondo funtzionatzen, agian Minecraften sartuko naiz eta hor baixoen laguntze bat izango dudala eta bar. Baina bueno, Piensa en esto como tu iniciación en DedSec Retro. Tu misión, si la aceptas, es sortear las puertas de seguridad de Bloom y entrar. Luego tendrás que buscar y eliminar tu perfil personal de CTOS. Lo que tengan sobre mí es todo falso, y estoy harto de que me persigan por ello. Razón de más para borrarlo. Te estaremos observando. No os perdáis. Por cierto, he preparado esta lista de reproducción para inspirarte. A ver si te gusta. Vale, orduan hemen kontrolako hendik ez dakizkit. Bueno, etorria txokolazten nuela proga moduan. Guazen gara. Guazen tutorial honetan, dena... bueno, ikusiko da tutoriala eta, bueno, nintzen badu beste tokitero gara.
Horra hor voltiesko pistola bat daukagu eta joango gara pizkanaka. Kamera bat dago. Eta kamerarekin ikus dezakegu informazioa. Eta beste aldera begiratzen badugu ere bi guardia hauen informazioa eta Vale, konforme aterako gara. ¿Habéis ponte? ¡Un ¡Au! Vale, retiratuko gara apur bat. Ez gaituzten aurkitzen eta guztien. Vale, oso ondo hasi naiz. Egin naute, baina bueno. Esaten den moduan. Arrabatu dugu, utxiko dugu. Kamera erabiliko dugu. Eta hor beste pertsona bat. Bale, jongora beste toki batetik. Adibidez, hemendik hortik salto egitea uste dut errakuntza handi bat izango zela, baina bueno. Lordu jatxa hauek kamaleku ezberdin batean, agian hemen jarrita erdirago gelditu naiz eta gauzak egin behar ditugu apur bat. Patxada, soak hemendik. Itxango dugu hona etortzea. Iepardo beltza, ba, ondo, hemen Watch Dog bi frogatzen eta bar. Bueno, gaur ezitzen tokatzen egitea, baina libre zegoenez, printzipioz, bezartu naiz hemen gauzak egiteko eta bar. Hau tutoriala da, ala ere, Sartu behar gara toki batean informazioa lapurtzeko, nolabait esateko gaiztoak izango gara. Eta ezusten harrapatzen baldin badugu asko zer hobeto. Bale, guazen hemen. Eta zu zer modu, solentzer ondo portate alda zuekin. Gain barrura joan behar gara. Bale, badiru desetxo, orendik ez. Badiru di hemen zeo zer dagoela hori da. Mapare jarraitu behar da. Egin ate printzipaletik ezin gara sartu. Bale. Oazen kontuz hemen, ninjak izango bagina moduan eta bar. Vale. Bueno, Juan Vergara horra gora. Hemen sartu alizatiko, ezta? Vale, hende joango gara. Igoko gara eta...
Hemen ingo dugu jakio apur bat. Hemen F-ak ere izango ditut, zuek GTA 5 izan zenituen moduan eta bar. Beraz, ba bueno. Disfrutatuko dugu. Irekiko dugu atea, sartuko gara. Estás perdiendo el tiempo. No está ahí. Te tengo. ¿Con qué es ese? Va armado. ¿Supone un problema? Me tenéis aquí por los problemas, ¿no es así? Cronometra. Vamos a ver. Tarde. Ha entrado. ¿Cómo? ¿Ya? Ni ere lehendabiziko aldiz nago frogatzen. Bueno, atxo frogatu nuen apur bat diskoan instalatuta eta momentu baten egin zidan blokeatu zitzaidan. Eta horregatik desinstalatu eta instalatu C diskoan horrela azkarrago doan edo beto moldatzen garen. Es... Retro. ¿El hacker de Home Domain Awareness? ¿Ese Retro? Sí, ya te lo habíamos dicho. Yo nunca escucho. No, oso ondo. Ea zeo zertu batzen dugun hemendik, baliogarra izan daitekeena. Hemen igotzeko eta bar. Hemen badirudi ez dagoela ezer miatzeko eta bar, sartuko gara hemen. Nagusien ofizinan. Vale. Orduan gu hackerrak garenez, hackeatuko dugu apur bat. Mantxurak izango gara, hor gaude. Vale, a ver. Vale, sartu berga horra. Eta bilatu beharko genuke, agian beste kamera bat edo. Bale, hor kamera bat. X-ari jartzen dugu. Ikusten dugu ingurukoa. Hor beste kamera bat. Eta LB hor hackeatu dugu, lortzeko hemen pasaitz magikoa. Eta orain sartuko gara hemen zaten den moduan berenjenal batean. Kanpoko kamera da. Hau sartu bargaren tokikoa. Hor beste kamera bat. Apur bat ikasten joateko behar dugun guztia. Eta behar dugun informe.
Botoiekin beti... ¿Cuál es su rollo? Se ha criado en Oakland, pero nació en... Su rollo es que ha estado apareciendo por el IRC de DedSec y tiene crédito. Pensé que podíamos ponerlo a prueba. Con la dificultad más alta, nadie ha conseguido nunca eliminar su perfil de CTOS. Quiero ver si es listo, terco o ambos. Vale, badirudi, gora joan beharko garela, barazorik gabe. Hore zegoen pertsona bat guardia edabar egiten. Vale, hor. Agian egin dezakontu da, konortare gabe utzi. Vale, badirudi hortik ere ez dela. Joango gara gora, bizkanaka, harrapatu ez gaitzaten. Dago pertsona bat. Gora indi, gora joango gara. Arazorik gabe, ni eta mandoekin oso ondo ez naiz eramaten. Ninja. Vale, me he olvidado. ¡Mierda, le han dado! Honen hackeoa. Lo ha hecho antes. CTOS lo marcó como principal sospechoso en un robo de alta tecnología. ¿Fue al talego? Servicios a la comunidad. No había pruebas, solo los algoritmos predictivos de CTOS. Pero si entras Bueno, en el sistema, tutorial a te dar, quedas Roberta. dentro. Ez da Dark Souls. Teren gertatu da. Vale. Venga, ya ezin du sinestu, oso ondo joan da zuzenekoa. Atxau baino aurrera joan nintzen. Ba hori da, soa joan dela eta batean joan da pigutara. Emango dugu hemen dia segertatzen den. Baina raro izan da guztia, ez dut ulertzen. Horren ezakitana zenbat denbora behar izango duen hau berriro gauzak egiteko eta abar.
Honelako gauza gertatzea gorrotu ditut egia esan da. Ai ama, ai ama. Ea behintzat kargatzen den berriro bestela alduko du jokotaz eta agian ez dakit. Sartuko nintzateke Minecraft, baina horrez bai ez dakit ezer. Hori frustrazioa handiago izan daiteke. Baina bueno. Badirudi nahiko motel kargatzen doala, pantalla gainera. Eta horrek frustrazio handiagoa eragiten dio. Printzipioz ez luk izan beharko arazorik ze diskoan instalatuta dago, hor SSD bat daukadalako. Baina ez dakit oso erraroa dago. Bueno, izango dugu fede apur bat. Edo agien ardo beltza GTA 5 ematen diot. Bai, txartel horia bi, osea ondo joan da eta batean ala pikutara. Eta orain gainera blokeatu da. Ez dut ulertzen zen gertatu den. Bueno, aldatuko dut jokus, jarriko dut agian GTA 5 online eta ea barrabeskeriarik egiten ditugun. Eta barkatu gertatzea, ez nuen espero, eta bitartean, gauzak ondo egiten dituan bitartean, jarriko du Watch Dogs bi kanpora, kamare kanpora. Eta saiatuko gara GTA 5 onlineekin. Ez dakit zenbat denbora behar izango dudan sartzeko GTA onlinera, baina, bueno, bitartean rodokazue kaskurrio gogoan. Agian joko hau jokatu beharko dut kameraz aparte, ea horrela bentsat jokatzeko aukera ematen didan. Baina, bueno. Agian bitartean jarriko dut musika apur bat. Cargatzen pizkanaka. Bueno, a ver. Jarriko dugu abesti alai bat. Hau esaterako. Getaria daukagu sarria gurtua, bateko ondartzata belteko portua, edari bat badute etxean sortua, azken urtetan indar galanta hartua. Txako niña, Getariko erregina.
estua, maite dugu beraien doai bere eskua, Parileko araia eta txeko libreskua, txeko linea, Getariko erregina. Mendialdea dauka maestigantzia, ta gaurko bodegetan zer elegantzia, beregan hurbiltzeko sortzen du antzia, ez da beti errezan herri jartzia. Txeko linea, Getariko erregina. Txakolina txotxetik tramposua noski, seigarren tragolako kantuta besti, hankazartu genuen zapatata guzti, freskatzera juan da leporaino busti. Txakolina, Getariko erregina. Jendea festarako zegoen jarria, bakoitzak azezuen bere garria, urtean batekoa ez da mingarria, Goragetarilla eta txakolin berria. Txakolina, Getariko erregina, Getariko erregina.
kargau apur bat lasaiagoa izan dadin edo. Dagolan sentitzen naz topera nau Geurin orkez nau geldituko Egungo ibelau egun argi gurtu naitot Gaurko bat gogo bateko teta Kale gerdizen ez dut inoren baimenik Bier dantzan azten nazi Dantzan kalien Danak begirege dantzan kalien Eurize da Eurize da Zaparra da goitik bera da saltoka potxingoan Azke sentitzen azmi busti-bustitxe Dagurutan dago etik bera Ustaritzen zen gazteixen Bardin jausten direk Kalien Euritan dantzan Kalien Euritan dantzan Kalien Eta, bueno, laguna, gau ni naiz gure motorraren basean eta orain handik atatzen da mendik, bale, hor, ate bat. Hemen ditugu gure motorrak, baina lehen da bezi modu gauz izango da kotxe bat lapurtu eta saldu. Bale, ateako gara. Salduko dugu kotxe bat, horrela diru apur bat izango dulako eta bat. Ez dudana ulertzen da, zergatik beste egunean erosi banuen etxe bat inguronetatik hasten garen hor, bueno, berdin zaigu. Lapurtuko dugu esaterako kotxe hau. Oso zutiak ez gara. Eta orain, mapa bilatuko dugu. You're listening to the home of reality in the land of mindless dreams. No wonder we never fit in. Maybe I should just go all in and get some plastic tits and a big plastic smile and a tiny little plastic brain. Just like the people who run this country. Eta gero ziko gara ja, benetako barra askeriak egiten eta... The reason they are so angry is because they all hate each other.
Bueno, GTA Boston lehen kargatzen dengon bitartean, musika apur batekin apur bat amenizatzen zaiatu nahi. What miracle did you want me to perform? A ber, saiatu naiz What Dog bi, baina ardo beltza testigu dela, joan zaigu joan da pikutara eta orduan joko saldatu behar izan dut. Beraz, a ber, saiatzen gara jet bat lapurtzen edo horrelako zeo zer base militarrean. Kotze hau, esaterako. That's like slavery. And thanks to popular plebiscite, it's now entirely illegal in our state. Hammerstein and Faust Employment Law. We are specialists in San Andreas employment litigation. With our help, you'll never need to work again. With a well-managed lawsuit, your economic miracle can go on forever. Call us today. Live on the beach tomorrow. Remember, accidents do happen. Why not slip and fall into the good life? This is the real American dream. Pull yourself up by your bootstraps after faking a fall at work and suing everybody in the poverty. When it comes to getting what you deserve from your work environment. Call today or visit our website. Eta gero beste gauza bat lapurtzea. Aitzaron. Garrantzitsua. Mugiko ratera eta egin behar den lehen da biziko gauza, dirua sartu gure kontu gorrontean. Horrela hiltzen bagara edo ezin digute dirurik kendu. Garrantzitsu da hasieran rikotza lapurtzea eta diru hori bankuan gordetzea eta soinean ezen atea diruri. Begira, ardo beltza, ziromenez, farola bat bota dugu pikutara. Lurraekin hemen gidatzea ez da... Zen izan da jolaztu zenuen azken GTA ba, 2087. Puntu zuri horiek beste jokalari batzuk dira, saiatuko gara eurekin ez topatzea. Orokorrean jokaleak saiatzen direlako gubiltzen eta ez dakit jokoan kateri jartzeko aukera izango dugun, ala ez? Bueno, ala... A ber, ni GTA normalean egon naiz jokatzen, baina... pertsonai beltzaren osteko pertsonaia, ez naiz oroitzen pertsonai beltzaren izena zen. Lehenengo misioa dena alienak hiltzarena ez dut gaindik. Ni eta mandoa orokorran ez gara bat ere ongi moldatzen. Baina adibidez Tomb Raider eta bar, Resident Evil direla, jokatu aldi dela teklatorekin asko ere hobeto moldatzen da. Bide luzeatzen ari gara, gero. Eta ongi etorriak izan zaiteztela, zuzenekan zaudeten pertsona guztioi. Eta ni hemen F-ak ikusten ikusiko nauzue, beraz, F-ak ikustea gustatzea pertsonei guztiei gustatzen zaienez,
Hemen ere efeak ikusteko aukerak izango dituzu. Efe da izan daiteke basean sartzez lortzea. They'll keep telling you that your movie lost money. Vale, your album gainera lost erraten naiz money, bidez. your tour is losing money. While all the while, all that money's flowing to someone somewhere else. Do you really want to make it in this town? Don't pick up a guitar. Pick up a calculator and a spreadsheet. It's so much easier to sing about heartbreak and love and life when someone's fleecing you dry. But we've got something they don't have. We have the music. Hori nire erdian jarri da, Eta gainera arma bat atera di. Eta nire aurrera jarraitu dut eta, bueno, harrapatu ditut. Baina, bueno, nortitzaron gauza bat egiteaztu egin zaidala. Orain bai. Guazen aurrera. Vale, guazen. Zer iruditzen zaizu, realistagoa izan daitekeela kotxeak eta bat. Ba, behar bada bat. Hey, I seen... Utsi bakean. Ja, bueno, oraingoz ez gara joan. Eratuko gara hemen sartze. F. Vuelta. Badirudi ez dugula lortzen. F chatea. Berriro bera. Bidea gitarri esker ezagutu nuen, baina ikusten duzunez hartzea, ditu dena, baina asko zer ezaiagoa dela. Esan daiteke. Ala, pikutara.
kotxe azkarrago bat beharko dugu. Beraz, guazen kotxe hori bilatzera. Hori bai, gu beti elegante trajeakin. Kotxazo. Hau esaterako. Alde egin dio. Orain behar du kotxe azkarrago bat. Hau. Dirudi ez dago inor etxean. Guazen hemen gora. Bizi pista lateral gara. Baina ez dakidana da bomba jaurtitzen. Ah, vale, aquí tú.
Ala, pikutara. Bueno, orain zen nahi duzu egitea. Apur bat gertatzen dena zuen esku utzi nahi dudalako. Lehendabizi hartu behar dugu kotxe potente bat, eta horretarako lekurik onena zonalde horretara joatea da. Hori ni arazorik gabe jotxagatik. Ahora ikusi dut kotxe bat. Begira nolako kotxe polita. Berriro. Hor pertsona bat dago aurrean. Joango gara hemen Batmanen bolidoan. Saiatuko naiz ez puskatzen. Zinolako kotxeak aurkitzen ditugun hemen. Don't say anything. I don't know you. Or maybe I do. I don't remember. I got a job. A job that's so hot, we're gonna bury it in an ex-government facility under about 100 feet of desert. You think you're up for it? Buy the facility on Maze Bank and I'll meet you over there. This is bigger than any bank job we could ever pull. What happens when rich American tech billionaires think they're rocket scientists?
Gero agian saiatuko naiz lanen bat egiten zuzenean, ea zer moduz moldatzen garen. Dick in the galaxy. Race to Pluto. Only on CNT. The Big Bang is right here. Hit you up. Leave it. Space. Where are we going to? Bueno, gutxi gara beren hartzen trukillo gauza honi. Listen, this is Tony Prince. I'll cut straight to the Vale, agur. Agian dirudi gehiago apuruan Lasen kotxe hori Michael Knight Kid dirudi bertsio betu batea. Vale. Gotxeak eta ala bagoaz aurrera. Eta zehatzen nahi izatetik hartzen. Suposatzen daudela nolabait esateko sarrera sekretu bat. Bueno, egin behintzat jarretuko gaituzte. Ba, beste hori jatzen manaiz, ba, hau gertatzen delako. If you're looking for crazy girls, ones that are way beyond therapy, you gotta orain hegazkinak topatzen dituda. Santos girls. They're from another galaxy, Bob. You gotta suit them if crazy women with some cool beats. Beats from space. Hor helikoptero bat, baina bueno, ez goaz txartu. Eta hor badaude bagu tirokatzen eta bat. Ea topatzen dugun kasa bat hemendik alde egiteko. Eta hor pertsona titraitu.
Eta eren agertu gara ondartzan. Behar dut este motor algo coche. This gotta be a joke. Hold on! Fucking lose it! Come on! Hurry up! Saiagatuko gara berriro. Ate printzipletik sartzen. Ea lapurtzeko gai izango garen ala ez. Vale, orain ataskatuta gelditu gara. I'm totally free. Beste zerre bat egon behar da bestalde. Baseatuko gara. Burua misioak izatez jokan badago. Vale. Hemendik. Hau bidea raro. Bueno, mapak hemendik jartzen dugu eta hemendik joango gara. Zen berriro hemen, zeo laburtzera. To hear about the storm and flood in Liberty City? I mean, to think of all those old bicycles and fedoras just washing away. Vale, lo rasco es. Arraroa da patruiarek ez ikustea. Hala, pikutara, barkatu. Hemen lasen joan, eta batean agertu dira hor bi pertsona. Eta, bueno, bat eraman dut aurretik. Hospitalera eraman eta listo. Quite a digital footprint you're making. You don't mind my saying so. A little foolish. Anyway, there's only one thing an operator like you needs right now, and that's doomsday protection. Really, there's a lot more to the underground bunker we just put up on Maze Bank foreclosures, including business opportunities, but that's part of it. Log on, take a look, and buy it. You won't regret it.
izatezko txe mota hau ez dira izena gogoratzen gomendagarria da eramateko nahiko gasa delako. Eta sarrera non dago. Ez dudala ikusi. Hemengo zuaitzak oso gogorrak dira. Runnerrak zide. Elurretan eta gainera kolorezko gauzari gabe. Lesterren gana gero jongo da. Hija. F. Runner ni nago, trajearekin eta guzti. Vale. Beste sarrera bat topatu beharko dut. A ver. Nire pertsonaiek esateko CSI-ko ratio keinen oinarrituta dago. Bueno, hemen bagoaz korrika, iritsi arte. Kame bat laburtuko dugu. What the hell? Nothing but real music played by real people who didn't win on fame or shame. Ah, la manera oso gertatu da. Joango gara misioren bat egiten. Simonen gana. Hala, hor bi polizian nire bila, zergaitik, ni ez dut esertxore egin. Kendu nire erditi, gozo mantxoa zonekin egon. Zeo zer egin beharko dugu. Epi. Control itzela. Agian nire segiteko ez da gotxetu.
Vale, kotxe bat zegoelako aurrea. Opa, nire. Ja, polizia gure aurretik eranen dugu. Honekin hobeto. Korrik apur bat egiten, despistatzen ditugu. Ez jarri erdian! Zorrizto madarikatuak. Lebra horrean polizia dago eta gure atzetik gozatzen dut ere bai. Eta horrela, polizia konpilitzen. Orain diru hori gordetzera. Garrantzitsua dirua bankuan gordetzera. Horrela, hiltzen bazar ez dizute dirurik lapurtzen. Orain begir hemen horako trafiko handia dago. Lamarren ganagoa. Online komisio bat egiten. Eta hor konturatuko zarete ni joko honetara jolasten pakete bat nahi zen. Horrela bentsalde baino... Bai, hemen apur bat polizia galtzen duzu, kontrolatzen duzu apuran dauden eta berehala galtzen duzu. Jeep batean no. Bueno, 4x4 batean no, ¿verdad? Vale, puntu zuri hori desarratzen edut, hortik bere lazean dela. Eta zen misio tokatzen segun, eta ganditzea lortzen du da. Hey, you know, I can't say too much because they're listening. But there's more to those hangars on Maze Bank foreclosures than you might realize. You buy one, you buy me. Well, I mean, you buy a partnership with me. We'll go in together on the air freight business. Now, how's that sound, huh? Hello? Hello? You there? Oh, God damn it. I hate cold calling.
Ba, vale. Bueno, hemen gaudela ja, ba, erakutsiko dizuet, zergatik ez dago kotxerik. Begira, kotxe bat, erakutsiko dizuet ni pertsonaia bizi den etxea. Begira, kotxe klasiko batea. Agian kolekziorako garrantzitsua izango da. Mapa beti. Vuelta emango du hemen. F berriro. Isildu zaitezta, segur. Ea lortzen dugun, ni pertsona ja bizi den etxera altzea. Gora, epa. Ah, vale, vas ondo. Portuta badago ere kotxea. Jendeari gertatzen zaio. Bai, hori da txarrena. Horregatik egiten dudan lehenengo gauza da kotxe bat saldu eta dirua gelditu. Erretzen banaute dirua ezingo dira gelditu. Kotxea bezatela. Kotxea bezatela. Kotxea hartuko dugu eltzea lortzen dudan. Kotxea. Oh no! Izatez kotxe guztiak ezin dituzu sartu zure garaje. Beneta, Merriro! Ea kotxe hau gordetzeko aukera ematen digun. Jendea hemen oso naskantzea. Agian egin alduna da modo individualera joan, eta hor ja trukoak eta sartu, eta purba gaiztoarena egin.
kotxea burutzen dioz. Hori da, kotxe batzuk ez dakiz egaitik ezin dituzu gorde. Hori da jokonoek duen faena. Agorreko dugu esaterako hau, ia usten digun. Oh shit! Shit! Hala, beste kotxe bat guretzat. Lehen ikusiko duzuen nire kotxe kolekzioa eta gero nire etxea erakutsiko duzuen. Hemen lortu berri dugun kotxe hau, hemen Hammer bat. Hau da nire garajea ditudan 5 kotxekin, 10 kotxe hartu ditzaket hemen. Eta orain ate barnaiz hemendik. Zein da gehien gustatu zaizun kotxea? Eta hau gure etxea. Tipitapa, tipitapa. Hau da, bueno, sukaldea, hemen elkartzeko eta bazkaltzeko, hemen telebista, hemen opariak eta zuhaitza. Eta bera baldin bagoaz, kuadro mota ezberdinak. Hemen uste dut dagoela nire logela. Hori da hemen logela. Nahi badezuten batzuk etorri altzarete ona. Ikusten zuen moduan leku asko dago, hemen bainugela, bainera, dutxa, kakalekua, hemen kaskada bat, gero berago joan algara. Hemen meditazioa egiteko gela eta bar. Eta hemen base de operaciones, bunkerra. Vale. Nahi alduzue joatea GTA normalera eta hor trukoak erabili eta bueno, barraba eskiri gehiago egin. Zuen esku uzten dut erabakia. Egingo dugu hori. Online itxiko dugu. Bai. I orain, printzipioz hartu beharko ginateke GTA normalera. Oh, Hammerra. A ver. Pim pam, truco, truco. Man, I'm drunk, but shit, I ain't getting drunker.
Eta orain, a ver, enter. Block my use. Orain ez du gogoratzen trukoena nola jartzen zen. Begira, pertsona bat. Ian handik datorren polizia lehenago. Ez dut gogoratzen trukuena zaretik ez duen funtzionatzen orain. Bale, oraindik gordetzen ditut hor. Begira zer dagoen hor, autobus bat. Eta mapan sartuko gara aireportura. Hola, apurtzen dugu lasai. Ukabilkada bat ematen, libratzen gara. Downtown Avenue dirudi hau. Eta guazen hegazkin bat lapurtzera. Bale, orain bai. Autobus zutan dago. Pertsona bat, erdian jarri zaiguna. Vale, estan degindu. Begira, pertsona bat uste dut apur bat ariketa fisikoa behar duela. Hemen guztientzako daukat. Vale.
Damn, Popo, shit! Eta orain I'll kill all you punks! kotxea lapurtuko diegu. Etor daitezean nire atzetik. Furgona bat, hor. Bugak jokoan, ba... oso. Aldendu guztiak. Orain aireportura. Helikoptero bat ere da biro niri tirokatzen. Despiste trukoa. Hiru izar, ia lortzen duen gehiago. Justo hemen zegoela sarrera bat. A ver, justo beko sonaldean da. Agian portura aldu nahi. Ez nago ziur, baina beno. Vale, badirudi ez ez. Ea zein beti deltu dudan kalea. Joango gara. You are flying in restricted airspace. Turn around immediately. Ya, claro, eso que está dando suela. Hor espian daude. Benetan.
galduko ditugu. Aupa River Rock. Gogoratu nire ostean de Prodigy eus izango dela hemen. Gu bitartean libratu gara polizia zuretara salto eginda. Bai, lasen jarraituko dugu hemen gauza gehiago egiten. You steal hard, huh? Ahí va, largate. Citizens report at 2:45 in southern Del Perro Beach. Oh, you want to get us? Fuck! Suspect last seen in southern Del Perro Beach. Hey! Ah, yes. How are you? Sure. I understand. Believe me, it was never on purpose. Ah, ese, Shit! Dios! Suspect on foot heading east. I'll kill you! Chiu. Hala, pikutara berriro. Goazen kotxenen bila. Sorry about that, sweetie. F chatean, bai. Behitzen kojoa temazo efeteta dago. F.
eta bani joako herriro. Ya ez dago elurri. Whoa. Shit, that was close. Edaren bestaldera jausten naiz benetan. Vale. Joango gara basera berriro. Your car is the shit. So hot. Vale, ikusi du gustoka dudan kotxe bat. Hau bai de la abiadura. Goazen. Bueno, izan behin eskatu behar da apur bat abiadura kontrolatzeko apur bat edo gotxean, txarto kotxe hau ez doa. Lehen asunta da kotxe hau ezin duzure zure garajean sartu erosten ez baduzu, eta era kriston putau. Man, this music makes me thank heavens for skinny jeans and tight, super thin shirts, and the fact that we've turned a tire that was once manly and vintage. Vale, caga. Tuneatu egin dugu orain.
zuzen beldurri gabe. Beste bidetik. Helikoptero bat. Tanke bat. Vale, F. Tanke bat txikitu gaitu. Barkatu, baina era zora basatoz. You fucking piece of shit! You happy now? F berriro txatea. A ver. Horrek estan daiten du. Badirudi ez ez. Aupa muten. ¡Hala! F. Begiran, pertsona bat, guazen ezagutzera. Kaixo, egunon.
It's sad, but you do so while all the time figuring out how to get ahead. It's like corporate teamwork. A ver. The strong survive, the weak Polizia autoan dator, hor. Bitch ass bullshit. Character, crush your colleagues, then show off and show what winners are made of. Sign up for the Machiavelli 10-miler today. Channel X. Ya funtzionatzen du, Aia me estoy dando. Kamioi bat. Unreasonable to have a social structure of a bunch of new bad active slaves for a woman. How you not see me? Kamioi batekin joatzea beste mobila bat da. Hey there, Dwayne. The name's Charlie. Cobalt's going well with your divorce. No, Migo. It is in fact crappy as crappy could be. As I said, avoid lawyers at all costs. Now continue. Well, yeah. My best friend question is, how do I know if a female cow is in heat? They don't talk or nothing, they just move. Fucking Charlie. That's it. I've come to the right place. As I am an expert on ostriches. What you gotta do is look for behavioral signs such as incessant mooing, but most of all, she will exhibit more vigorous interaction with other females. Beste polizia bat da. God damn it. You are sitting there with a hot laptop on your side and search records, aren't you? Jesus. I'm tired of you sickos calling up and ruining my otherwise flawless broadcasting flag. This is a civilized show for civilized people. Discussing variety, and beyond insemination. Why does this subject matter attract such a variety of perverts, creeps, and weirdos? It is quite beyond me. Ez dakit, kamioi bat den hau edo Optimus Prime. Section of the information superhighway and acceptable form of behavior. Is that clear? Charlie, you got it. Is that clear? We stay silent. Take care, you hear? Hey, move, move! Kamioi batekin ez egiten nabil, bai. Por cierto, abisatu de Prodigy EU zuzenean dagoenean, raida egiteko eta bat. I'm so glad we inspired you. Shit! Now get out of the way! In the right situation. For the record, not me. No one in my family was ever no monkey. Nor have they been with a monkey. Not ever. Not even at the zoo. Nor pretty much any animal. Aside from usual ones we all practice. That's cleared up. Science and truth can exist together. Kendu erditi. We can learn a lot from nature. Bale, ba, joango nahi raida prestatzen eta bar, ingo azken edazio It was unconventional, but it sure made us the people we are. Social services. Jokotik aterako naiz, eta hasiko naiz raida prestatzen. Mi esker zuzenekoan egon zareten guztioi, zuek gabe zuzeneko hau ez litzateke berdin izango eta
Eta, bueno, a ver. Ea akordatzen nazen Raidaren asuntua nola zijoan. Eta horrela euskal komunitateak elkarri laguntzen diogun. Eta bar... Right. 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 Right.